Agurtzane, Solaberri eta Mesa, Usulgo alkatea, eskerrik asko gure onbietea onartzeagatik. Eskerrik asko zuen. Eta ongi etorri. Onbita hau egiteagatik. Bueno, kafe garaia izeneko atala abiarazi dugu, justu Noagoaren 25. urte hurrenean, ez? Eta gonbidatu guztiei lehenbizi galdera egiten diegu, ez? Zu, nun zeunden duela 25 urte? Bueno, hain dela 25 urte, 18 urte nituen, unibertsitatean, Leioan, EHUko kampusean, kazetaritza ikasten. Orduan, Usurbildik 3 jute eginan, Amagoia Mujika, Olatz, Lasagabaster eta ni. Eta orduan esango nuke, gu izan gehala, Gari, Ainoa, Idoia, Josu, haiek abiarazi zuten noaua, belaunaldi horren osteko, urrengo kazetari belaunaldiak gu izan geha. Eta noaua sortu eta gutxira, hasi ginen noauan kolaboratzen, hasieran kolaboratzen, lan txiki batzuk egiten, eta bere alaia lanean noauan, Amagoia eta ni lanean hasi ginen noauan, memoriak huts egitez badit behintzat, esango nuke ni kazetaritza lan batzuk egiten ditu, baina batez ere publizista izan itzen, noauaren publizista izan itzen, kolorea publizidadera nerekin sartu zen noauan, eta Amagoiak ere orduan Inazio Usarralderen tokia hartu zuen kultur dinamizatzaile gisa, ez? Eta beraz, nik esango nuke, noaua guretzako kazetaritzaren munduan sartzeko atea zabaldu zigula, gure kazetaritza eskola izan zala, eta alde horretan, noaua aukera aparta izan zela, lehen mundu hontan, lehen urratsak ematen hasteko, ez? Eta kazetaritzarako ateak zabaltzeaz gainera, esango nuke orduan lotu nintzaiola ni ere herrigintzari, niretzako noaua etzelako soilik lan bat, ere herrigintza zen, eta halaxe jarraitzen dut orain ere herrigintzan, kasu honetan udaletik, eta nik noaua nire etxea izan zen, neure sentitzen dut, izugarri maite dudan herri proiektu bada, eta zorionak 25 urte hauengatik. Estimatu orain, Usulgo alkatezea, justo legealdia hasi eta berehala zer eta pandemia harrapatu gaitu bete-betean denoi eta arlo guztietan eragin du, ez? Besteak beste, eta udalgintzari lotuz, okerez banago, programez ezik, zuek legealdirako programa oso egina zenuten eta aldatu behar izan zen dituzten aurrekontuak eta okerez banago ere ordenantza fiskalak birmoldatu dituzue obaria jasotzeko aukera paleta hori zabaldu alizateko beste herritar batzuen gana, ez? Nola goratzen duzu pandemia garai hori eta galderari lotuz? Zer nolako eragina izan du zuen udal gobernuaren programan? Erabatekoa. Esan dezun bezala legealdia hasi eta gutxira legealdiko plana osatu genuen, guretzako importantea zelako eta ezinbestekoa zelako nora jo nahi dugun argi izateaz gainera, bide hori zer eta nola ere bai egin behar genuen, ez? Eta beraz, guretzako legealdia gidatu duen bide horri bat osatu genuen legealdiko planean, ez? Legealdiko plane horretan herri ikuskera bat jasotzen da, errelato bat ikusten da, jomuga bat, 4 lan ardatz bakoitzean hainbat lanildo eta lanildo horiek garatu alizateko proposamen eta egitasmo zehatzak. Guztira 130 egitasmo jasotzen zituen gure legealdiko planak, ez? Baina biztan da, gutxira, urtebetera, baina gutxiago, ez? Pandemiak eztanda egin zuen eta biztan da dana hankaz gora jarri zuela, ez? Esan nahi gure eguneroko bizitza, gure bizitza, bizitza individuala eta kolektiboa, ez? Zilipurrikatu edo hankaz gora jarri duen gertakari mundial bat izan da, eta beraz, derrigorrean
pandemiak baldintzatutako legealdia izaten nahi da hau, oso estresantea, oso intentsoa, baina esan behar dut ere ikasbide bat esango nuke gestioaren master azkar bat egitea tokatu zaigula, ez? Eta beraz, alarma egoera sartzarekin bat, gure kudeaketa modua erabat aldatu zen, edo ikuspegia, edo logika, ez? Batez ere, urgentziak gestionatzen hasi ginelako sasoi harretan, ez? Saiatu ginen identifikatzen lehenik eta behin ze kolektibo edo herritar kaltetuko zituen gehien pandemia honek, batez ere kalte horri erantzun ahal izateko neurriak eta dinamikak artikulatu ahal izateko, ez? Eta beraz, esan dezun bezala, bai ja 20ko aurrekontuak, zein 21koak, zein baitare datoztinak, COVID-ak eragindako testuinguru ekonomiko, sozial horren testuinguruan osatu behar izan ditugu, ez? Eta esan behar dut, hasiera-hasieratik gure begirada eta gure helburua beti egon dela herritar eta kolektibo zaurgarrienengan jarri degula begirada, eta haiei zuzendutako 11 ekimen jarri ditugula martxan, izan diru laguntza izarakoak, izan dinamika komunalak edo herritarrekin batera abiatu ditugun dinamikak, ez? Guretzako inportantea zelako garai hauetan eta testuinguru zaila honetan gizarte babesa handitzea, baina horrekin batera tokikoa zaintzea, ez? Eta tokikoa zaintzea ari geanean, tokiko ekonomia zaigea, tokiko kultura zaigea, eta tokikotik sortu daitezken egitasmo guzti horiek, ez? Eta, 2021ko aurrekontuetan diru laguntza lerro bereziak jarri genituen martxan, aurten 2022ko ere horiek mantentzen ditugu, eta gainera estaldura sozial hori handitzeko ekimen berriak ere planteatzen ditugu, ez? Bat, aipatu dezun bezala ordenantza fiskalak, 2022ko ordenantza fiskaletan jauzi eta aldaketa esanguratsuak planteatzen ditugu. Batetik, gertatzen ari den erregaien eta igoerak, garestitzeak eragin du KPIa disparatzea, 1,4ean gaude, eta guk garbi genuen ezin genuela ezohiko joerak diren horiek aplikatu 2022ko ordenantzetan, eta beraz 1,5ko igoera baino ez du planteatu, baina egia da ere planteatu dugula. 1,5 igoera tasa eta zergetan, ez? Bai, tasa eta zergetan 1,5ko igoera planteatu dugu, igoera orokor bat bezala, baina bai nahi genuela ere bai, nolabaite beti aberastasunaren banaketa justuago bat lortze bidean eta gehien dutenak gehiago ordaintzea, gutxiago dutenak gutxiago ordaindu ahal izateko ikuspegi horri begirako ordenantzak ere osatu ditugu, eta horrek ere ahalbidetu digu ere, tasetan eta batez ere zerbitzu publikoetan hobariak aplikatzea. Eta hobari importanteak izango dira, izan aurreskolan, izan kiroldegiko ikastaro edo abonuetan, izan uda jolasen, zertarako herritar guztien aukera berdintasuna bermatzeko zerbitzu publikoen sarbideari begira edo zerbitzu publikoen unibertsalizazioari begira, ez? Eta hori gure ustez bada ekimen potente bat, esan dugu bezala estaldura edo gizarte babes hori handitzari begira. Eta horretaz aparte, 2021ean beste diru laguntza lerro bat ere martxan jarriko dugu, gizarte laguntzak dira, gizarte larrialditarako laguntzak izango dira, udal laguntzak izango dira, helburu batekin eta da zailtasun ekonomiko larriak dituzten pertsonei, ohiko gastuei edo ezohiko gastuei aurre egiteko emango zaien laguntza puntuala izango da. Eta hori ere datorren urtean abiatzeagoaz. Zorpetzeaz galdetu diazu. Bai, hori galdetu behar nizun, nola finantziatzen dira neurriak guztiak. Ez egit, tasa eta zergen 1,5ko igoera aipatu duzu, pentsatzen hori izango dela finantziazio bidea, hobari horiek ekartzen dituzen gastuak estaltzeko bidea, edo udaletxea zorpetzeko aukera hautatuko du, nola egingo da finantziazioa?
Bueno, egia da 2022ko aurrekontua izango da, ia 13 milioi euroko aurrekontua izango da, datorren urtean izango deuna, iaz baino zertxo bait gehiago, eta iaz ere aurrekontu altua izan genuen, eta da aurrekontu oso altua. Nagusiki, bi arrazoietan dago aurrekontu altu horren jatorria edo. Alde batetikan, foru aldundiak udaloi bideratzen digun foru funtsa kopurua handitu egingo da, eta hori oso importantea da azkenengo 2 urteetan nabarmen murriztu delako, eta nolabait emango zaigun kopurua datorren urtean, pandemia aurreko kopuruetara itzultzen da gutxi gora bera, datorren urtean foru funtsatik 4.700.000 euro jasoko ditugu, eta beraz arnas bide importante bada udalon finantziaziorako, eta beste bat, datorren urtean zorpetzearen aldeko apustua egin du udalak, batez ere udalaren inbertsio ahalmena handitu ahal izateko, ez? Zenbat, legealdi honetan mailegutik kendu edo amortizatu ahal izan degunan adina zorpetuko gara. Zer esan nahi du horrek? Oraintxe egin dugu 2021ko aurrekontuaren likidazioaren balantze bat, urtea ez da itxi, baina bai balantze bat, eta horre esate genuen datua zen, momentu honetan udalaren zorbizia 12,88%koa da. Legealdia hasi genuen 1,22 inguruko zorrarekin, beraz ikusten da hor jetxiera bat egin dela, urtero 300.000 euro amortizatu ahal izan ditugu maileguan, eta beraz, kendu ahal izan duguna izango da orain eskatuko dugun mailegua, ez? Kendu diogu 1.200.000 eta 1.000.000 euro bateko mailegu bat eskatuko dugu, esan bezala, udalak inbertsio ahalmen handia izateko. Eta aipatu nahi dut inbertsioetan, badago inbertsio oso potolo bat datorren urtean egin nahi duguna, eta horrekin inbertsio hori zergaitikan urte gutxira amortizatu ahal izango dugun inbertsio bat delako. Eta hori da, erroizpeko presan filtrazio sistema jartzera goaz. Usuriko ur sistemak berezia da, berezitasun batzuk baditu. Guk ura hartzen dugu bai erroizpetik, handatzak ematen digun ura erabiltzen dugu, ez? Usuriko gaur egun, usuriko etxen 40%ra iristen da erroizpeko ura, baino da iturburuetatik jasotzen dugun ura. Presan pilatzen den ur hori gaur egun ez dugu erabiltzen, ur hori erabili ahal izateko filtratu egin behar delako depositora iritsi aurretikan. Eta beraz, egingo dugun inbertsioa da 750.000 euroko inbertsio bat egitera goaz, esan bezala presan biltzen den ur hori erabili ahal izateko. Hori erabilita iritsiko ginateke Usurbilgo etxeak 80%an hornitzera. Horrek zer esan nahi du? Añarbetik hartuko dugun ura gutxiago izango dela, Añarbeko ura erabiltzari usten diogunean, Añarberi ordaintzen dioguna ere gutxiago izango da, eta beraz gure aurreikuspena dira urtero 100.000 euro ordaintzari utziko diogula Añarberi inbertsio honengatik, eta beraz 10 urteren buruan orain egingo dugun inbertsioa amortizatu ahal izango dugu, eta handik aurreraia udalak izango duen gastuak gutxitu egingo da. Baliabide propioak dudigatzeko ekimena izango da. Erabat, handatza baliabide asko eskaintzen dizkigun mendi bada, ur asko daukan mendi bada, kalidadezko ura daukan mendi bada, ondare bada eta baliabide propio bada, eta alde horretatik esan dezakegu uraren alor honetan herri burujabe bat izateko inbertsioa eta urratsa izango dela hau, ez? Añarberekiko menpekotasuna gutxitu eta gure baliabide propioak ustiatzeko eta kudeatzeko apustu bat da hau, eta epe luzera gainera ekonomikoki ere sostengarriagoa den sistema batera goaz. Bueno, gerora ere, aldizkarian da izango dugu, aurrekontuei luze zabalitziteko aukera, beste egitasmo, beste inbertsioi buruz. Baina, lotuta dago ere, udalgintzarekin urrengo galdera, ez? Aipatu duzu, Noaua eskola izan zela, zu kazetaria zara ogibidez, Noauan egin zenituen lehen urratsak. Ondoren Beharria egunkarian, aritu zinen kazetari, komunikazio arloan esateaterako, udaletxeko komunikazio arduradun ere izan zinen Xabier Arregiren
alkatetza garaian, ez? Dena, 2019ko udal hauteskundeetan EH Bilduko hautagai nagusi izan zinen, eta geroztik, alkate, ez? Nondik datorkizu zuri politikarako bokazioa? Bueno, ni beti esaten dut, eta uste nire hautagaitzaren aurkezpena egin nuenean esan nun, izugarri gustatzen zaidan lema feminista bat da, pertsonala dena politikoa ere bada. Eta nik esango nuke, lema hori neure egiten dut, lema horren mamia neure egiten dut, eta nola baite nire eguneroko jarduna zipristintzen duen ikuspegi edo lelo bada hori, ez zergaitik. Politikoa dana eta pertsonala niretzako bereizi ezin diren bi adiera direlako, ez? Autu pertsonala nire ustez ezin da politikagintzatik urrundu eta era berean gure zeregin politikoak ere baduelako dimentsio pertsonal bat, ez? Eta beraz, egiten duguna gara, eta ni ustez horri lotzen diot, nire, ez, bokazio hori zuk esan duzu noauan hasi nintzen, eta noaua netzako etzen soilik lan bat, herrigintza zen, eta gero 11 dinamiketan parte hartu dut, izan Euskal Herrian euskara zen gazte garaian, ikasle abertzaleaken, gazte mugimenduan, berrian, eta netzako berri ere bazen kazetaritzarako lana, baina bazen ere euskalgintzarako, eta euskal herrigintzarako ekarpenare egiten zuen lan bat, gure eskun ere aritu naiz, gerora sortun, EH Bildun, eta orain alkatez. Eta niretzako danak, niretzako hitz bat da hori herrigintza. Eta niri, alkatetza kasu honetan ere ematen dit aukera ez, nire herriarekiko, bai usurbilekiko, baina baita ere Euskal Herriarekiko daukagun konpromiso hori garatzeko aukera ematen dit. Eta, ez dakit bokazio badan, bokazio personal badan, baina, zerbait eraiki alizatea jendea egiten dezun horregatik jendea hobeto bizi alizatea uste oso gratifikantea dela. Eta horrek betetzen nau, eta horregatik, ez dakit. Dena den gobernatzea pentsatzen ez dela erresa izango, erabakiak hartu behar dira, eta beti ez dira erabaki guztiak denon gustoko izaten, ez? Ez dakit galdera hau pertinentea den edo ez, baina alkatezarenetik lagun asko galde dituzu, edo etxai asko sortu zaizkizu, nola bizi dezu fase hori, azkenean zure herritarrak dira. Herrikideak, herrikideak dira, eta gero kalera ateako umeekin edo poteatzera, eta bertan izango dituzu, ez? Bueno, ez dakit, nik esango nuke lagunak ez ditutela galdu. Lagunak niretzako lagunak direnak, gainera esango nuke eta hala da jasotzen dudena da babesa, eta animo hitz pila bat, eta alde hortatik guztet oso zortekoa naizela bintzan ere ingurune hurbil eta ezain hurbil horretatik, benetan hori da jasotzen dudana. Etxaiak ez dakit, aserretu, seguraski inor aserretuko zen, hartu ditugun, hainbat erabakien ondorioz, konstiente gea erabaki guztiak ez direla danon gustokoak, eta horiek, kudeatzen ikasi inberda, ez? Nei gertatzen zait, alkate naizen aldetik, herritarrak hurbiltzea nire bulegora edo nire gana, ez, aurrez teknikariak esandako ezezko bat eta gero, ez, jendeak, badu ohitura alkatetzara etortzeko. Eta, guk hartzen ditugun erabaki guztiek dute soporte tekniko bat, daukate soporte juridiko bat, ez? Eta, ni mintzat saiatzen naiz entzun, bestearen tokian jarri askotan egite ez deguna, eta saiatzen gea, irtenbidea topatzen, ez? Esan, modu hontan ez bada, ea beste modu bat izaten, baina beti ezin da, gauzak diren bezala. Eta egia da askotan hor, inpotentzi bat sentitzen duzu, ezin jendea lagundu, eta batez ere igual oso gaizki pasatzen ari diren herritarrak ezin lagundu nahiko zenuken bezala, ez? Baina udala gea, administrazio publiko bat gea, prozedura administratiboak daude, baldintza daude, arauak daude, eta horretan nik beti esaten dut, ni ez naizela inor baloratzeko
nor dagoen bestea baino okerrago, ez? Horretarako daude baldintzak eta abar, ez? Eta gero ere gertatzen da, bueno, batzuk etortzen dira ideia batekin hau egin nahi dut, eta ezin badu hori egin, haserretzen gara, baina hori ere ulertu behar da beti ezin dela egin nahi dugun hori egiten, igual egin daiteke hori, baina beste modu batean. Eta orduan gure eskema horretatik ateratzea askotan kosta egiten zaigu. Baina, bueno, inor haserretu bada, ez dugu hartu erabakirik inor haserretzeko asmoz, ustez herriarentzako onena eta egokiena delako hartu ditugu erabaki horiek, eta, bueno, ez badira ulertu, gure ateak irikita daude, azalpen gehiago eman behar baditugu, emateko. Bueno, esan duzu gratifikante ere badala, eta ez egit, 2 urteotan une gozoak ere bizi izango zenitun, baten bat aukeratzeagatik, aipatuko zenuke. Benetan gozo bat esan duzu, benezik alkate izatea. Bira, nik ez dakate astutzeko pandemiak oso gune gogorrak pasarazi gaitu ez pandemia honek, eta abiatutako ekimenen arten izan zen ekimen bat 65 urtetik gora dituzten herritar guztiei deitu genien telefonoz. Galdetzeko, azkenean pandemia honek gehien kolpatu dituen kolektiboa izan delako hori, eta konfinamendua oso gogorra izan zen beraientzako, eta telefono dei horien helburua zen babes bat eskaintzea, laguntza bat eskaintzea, eta esatea zer modu zauden, zerbait behar aldezun, ez? Jendeak izugarri eskertu zituen dei horiek, eta ez dakat astutzeko behin kaletik nindoala, emakume batek gerarazi nindun eta esan zian, eskerrik asko nirekin gogoratzagatik. Nei hori bihotzeraino iritsi zitzaian ez, oso hunkigarria ikustezu telefono dei batek eta momentu horietan gure sentimendu guztiak borborka jarri zituen garai horietan ez, balako keinu txiki batek zer nolako garrantzia izan zuen jende askorentzako ez, eta adibidez niretzako hori izan zen, oso hunkigarria. Eta gero, momentu gestiak gozoak edo onak ere asko izan ditugu eta niretzako, igual bi aipatzearren niretzako herri honentzako proiektu estrategikoak direnak, zapategiko akordioa lortu izana. Garai zail hauetan, egoera ekonomiko zail hauetan eta elkarren erabakiaren ondotik, urtebeteko epean gai izan gara egoera. Alderbestu zen egoera, baina gero bideratu da epe nahiko bazkar batek. Elkarrek COVID-ak eragindako ondorioengatik ezin izan dio eutsi inbertsio honi, orduan esan zigon, que se bajaba del carro, nolabait esateko. Eta horrekin kalarrian utzi zuen proiektu hura, eta niretzako hura, ez maila personalean, uste herriarentzako ere, kolpe gogorra izan zela, baina ez genuen etxi eta bilera pila bat egin ditugu honen inguruan eta urtebeteko epean gai izan gara egoera iraultzeko eta gainera proiektu industrial, bete-betean proiektu industriala izango den proiektu bat lantzeko eta gure netzako hori oso une gozoa izan zen, emaitza hori izatea, eta orain kostatuko dau garatzen, baina abia puntua badaukagu. Eta bestea txirikorda, gu txirikordarekin oso animatuta gaude, guretzako proiektu berritzaile bada. Eta, ia 2 milioi euroko inbertsio bat eta zitzeiten nahi, sanait inbertsio potoloa. Eta, jaurlaritzara junginean laguntza eske, bilerak eta bar, eta esan zigutenean 640.000 euroko laguntza ematen zigutela, esan genuen, jazta, aurrera doa txirikorda, eta, niretzako ere oso une gozoa izan zen. Igual ikuste ez direna, baina gestioan zaudenean eta ikusten dituzunean zenbat balio eta ze kostu duten gauzek, ez? Halako injekzio ekonomikoak gure abezalako udal batentzat oso importanteak dira eta bultzada importantea. Txirikorda dago hartu ondon, EPEak eta galdetzea tokatzea guri, baina ez dakite hori esan daiteken gutxi asko... Horrak oraintxe jalizitatu ditugu eta orain hastear dira, eta dana ondo bidean, urte bete beharko dituzte obrak iteko, dana ondo bidean, diotzatik ikusten ari gara zer nolako hornikuntza arazoak eta dagoen toki guztietan, eta orduan, pixkat gaude obra publikoei
nola eragingo dien egoera mundial honek ere pixkat hola gaude, ez? Baina behintzat horrek ez badu eragin edo eragin apartekorik ez badago obrak atzeratzeko, urte bet, gure helburua da behintzat 2023 urte hasieran irekita egotea txirikor da. Bueno, bestelako kontuk, 25 urteotan, nogan 25 urte urrenean gaudenez, garaiko horapiratsuak bizi izan ditugu eta horien lekuko zuzenak izan geha, ez? Ez egite esateateko gatazka armatuak edo eta ilegalizazioak, ez? Betire gatazka politiko horren baitan, ez? Asko ospindu dituzte, bereziki esango nuke alderdi politikoen arteko harremanak, ez? Baina etak bere jarduera armatua eten zuenetik eta aieteko adierazpena eman zenetik ona 10 bat urte edo pasadia, esango nuke giro aldatu egin dela, edo inpresio hori dugu behintzat, ez? Eta petxetetu zu generala izan dela, eta ez dakit hori ere trasladatu den alderdien arteko harremanetara, ez? Ea hobera egin ote duen egoerak, udaletxe barruan, alderdien artean, nolakoa da gaur egun zuen arteko komunikazio hori? Bueno, komunikazio ona da. Egia esan zuke, esan dezun bezala, herri honek gatazka politiko armatu gogor bat bizitu izan du, indarkeria egon da, indarkeria mota asko egon dira herri honetan tamalez, eta horrek eragina izan du gure arteko bizikidetzan, ez soilik alderdien arteko harremanean, esango nuke oro har, herritarren arteko bizikidetzan eragin du, eta horrek, harreman asko zaildu ditu, harreman asko ozpindu eta trakestu ditu, ez ni uste urte luzeetan, lubakietan aritu garela, eta bakoitza gure minetik, gure sufrimendutik aritu geha, eta nik esango nuke gure minak eta sufrimenduak ez gaitula utzi bestearen mina eta sufrimendua ikusten, ez? Eta uste hor danok ere ariketa bat egiten ari gehala, ez? Egia da zuk esan dezun bezala, etak bere jarduna eten zuen duela 10 urte, baina oraindik sufrimendu asko bizi-bizirik daude, eta hori ezin dugu ahaztu, ez? Espetxetan oraindik euskal preso ugari daude, diot, gatazkaren politiko armatu horrek utzitako ondorio asko oraindik biziri daudelako, eta ondorio horiek biziri dauden momentutik sufrimendua ere hor dago, ez? Esate baterako euskal presoena, edota atzo bertan, Audientzia Nazionalean, euskal presoen abokatuen aurka bukatu zen epaiketa zentzugabe hau, baina zentzugabe izanagatik ere fiskalak, uste, 60 urte, ez zenbat eskatzen ditu, 6 auzipeturen kontra, ez? Beraz, oraindik hori hor dago, nik esango nuke oro har, bizikidetzaren alde urrats esanguratsuak eman direla, EH Bildu nire alderdiak ere eman ditu, orain zuk aipatu dezun bezala aieteren, ez? Urte urren honetan, eta guzti horrek ere herritarron arteko harremanean, gure senideen arteko harremanean, eta noski ere alderdien arteko harremanean eragina du. Eta nik esango nuke oro har, Usurbilen alderdien arteko harremana ona dela egia da. Batzutan normala da bezala alderdi politikoen artean herriarentzako proiektu ezberdinak ditugunez, gure artean osoko bilkura batzuetan edo batzorde batzuetan eztabaidak izatea, batzuetan agian biziak izan dira eta beroak izan dira, baina ni uste gai izan behar gala ezberdintzen zer den eztabaida politikoa eta zer den pertsonen arteko harremana, ez? Eta gure arteko harremana ona da errespetuzko harreman bat daukagu gure artean, eta uste dut hala jarraitu behar deula, eta uste dut horretan danok ere ikasten ari gehala. Ja, bukatzeko, azkeneko galderaz, besteak beste Euskaren normalizazioan eragiteko ere sortu zen haua, eta, gaur egun, aldizkariaz aparte, web horriarekin, sare sozialetan gaude, baina gero, kultura arloan, aisialdian, gero tardura gehiago hartu ditu Nova Kultura elkarteak, ez?
Hala ere, besteak beste Euskararen normalizazioan, da bestelako arloetan ere lan asko dago egiteko oraindik, ez? Baina zure perspektibatik, zuk noa barrutik ezautu duzu, orain beste toki batzuetan zabiltza, baina gertu sentitzen dezula aipatu duzu. Zure ustez, ibilbide hau ikusita eta etorkizunera begira, zer sumatzen duzu faltan edo zertan hobetu dezake noauak? Ni, ezer baino lehen azpimarratu behar eta uste importanteala askotan jotzen degulako utxuneak eta falta eztaz hitz egitera, eta ni uste nabarmendu nahi dut, mundu ero hontan informazioaren eta komunikazioaren mundu honetan, gauden honetan, eta handiek eta handikiek dena bereganatu nahi duten honetan, ni uste dut jabetzen inoiz baino gehiago jabetzen ari gehala ez zer beharrezkoa den, txikien ekarri hori, txikien freskotasun hori, gertukoa, eta ni uste ere informazioaren alorrean kilometro zero ere aldarrikatu nahi dut, eta niretzako herri komunikabidek duten papera garai hauetan ere uste dut inoiz baino garrantzitsuagoa dela. Ez den osan dut gertukoa, tokikoa babestea, eta niretzako horretan ere beste arlo bezala, noauak ere izugarrizko ekarpena egiten dula, eta uste dut Usurbildarrok benetan zortekoak garela, noaua bezalako ez, bakarrik aldizkari bat, egogune bat izateagatik, baizik eta halako kultur elkarte dinamiko bat izateagatik ere ez. Eta gainera esango nuke noauak gai izan dela, garai berrietara ere egokitzeko, eta garai berri horiek eskaintzen dituzten ez, tresna berrietara egokitzeko. Eta ni uste noaua badela ez, herri bizitzaren ispilu, herriari bizitasuna ematen dio, eta kulturelkartean nik uste ere badela 11 egitasmoren sustatzaile eta perrexila, eta uste dut, nik ere aprobetxatu nahi elkarrizketa hau, eskerrak emateko, egunero hoi dana posible egiten dezuten langilei, eta noauaren bueltan dauden herrikide guztiei. Baina egia da, gogoan daukat Olatzek, noauaren festan egin zuen, Olatzaltunak noauaren festan eman zuen mezua, eta berak esaten zuen, noaua ere autu bada, noaua ez da berez sortzen, dela nada, hor konpromiso bat eskatzen du, jarrera bat eskatzen du, eta uste dut, beti 25 urtez iraunduen aldizkari bat eta elkarte bat denez, uste dugu, hor dagoela besterik gabe. Eta horren atzean egon behar du herritarron konpromiso bat eta egon behar du bultzada bat. Eta hortan, atentzioa eman zidan, bazkidetza kopuruak, eta esango nuke nire garaitatik ona, ez dela ia zer mugitu, ez? Eta hori adibidez, ez da noauaren gabezia, igual herritarron gabezia da, zentzu hortan, ez? Halako, elkarteek eta aldizkariek orain ere behar dutelako herritarren babesa, bultzada, eta halako elkarteak eta aldizkariak ezin dutelako menpekotasun, diru laguntzekiko menpekotasun bat izan, bestela asko baldintzatzen duelako ulertzen denik proiektu hauen egoera, ez? Diru laguntza jaiste badira, akabo. Eta uste dut, bestelako sostengu bat ere behar dutela, eta hoi adibidez, uste nabarmendu nahiko nuke, eta agian hor, ez dakit nola egin beharko genuke, edo egin beharko zenukete alegin bat, eta herritarrek ere beste begirada batez ikusi noaua, sostengu hori eta sostengu ekonomiko hori ere importantea dela. Etortarako, bazkide egitea, formulo berik ez dago oraingoz. Oraingoz. Urtzane, eskerrik asko, tarte hau eskaintzagatik, eta segi ondo eta segi lanean. Eskerrik asko.